Jode, zelako itxura ona dute honek. Liatuta nahi, baino etzengo dugu urrengorako. Eskerrik asko, agur! Kaixo, Arantxa Mendoza naiz, Tximonenako sukaldaria eta gaurkoan barazki lasaina egingo dugu. Josean eta Begok ekarri dizkigute barazkiak eta beraiek hemen etxarrin daukate beraien baratza eta denboraldiko produktuekin lan egiten dute. Egingo duguna izango da berenjena xafletan moztu, ze pasta izan beharrean berenjena erabiliko dugu, eta beste barazkiak txiki-txikitan jarriko ditugu. Hitz teknikoa brunoaz da, baina guztiok ulertzeko txiki-txikitua eta jazta. Lehenik eta behin, olioa botako diogu lapikoari. Behin olioa berotzen hasten denean, osagaiak jarriko ditugu tablan eta txikituko ditugu. Gatza botako diogu eta pimienta baitare. Behin barazkiak potxatzen ditugunean, albergina plantxanin o zartagin batian olio pixkatekin. Behin bero dagoenean, egingo duguna da berenjena bakoitza sartu eta pixkat sukaldatu. Behin urre kolorea hartu dutenean, bandeja batera aterako dugu, o plater batera o edonora, paper batekin olio guztia xurgatzeko. Eta prozesua berriro errepikatuko dugu. Mugitzen jungo gara ez itxasteko eta ora jungo gea baitare testura eta ikusten. Behin berenjena inda, gurin pixkat hartuko dugu eta bandejan jarriko dugu ez itxasteko. Gurinik ez baldin badaukagu, olio pixkatekin o bestela labeko papera jarriko dugu eta horren gainean ja jarriko dugu albergina. Ohetxo baten antzera, bandeja osoan zehar. Barazki guztiak jarriko ditugu alberginaren gainean. 2 kapetan, 3 kapetan, hori bakoitzaren moduan egin dezakezue zuen etxean. Bandeja osoan zehar zabalduko dugu eta gure kasuan besteirik kapa bat jarriko dugu. Ze gure bandeja oso estua da eta bestela ez zen sartuko guztia. Bandeja osoan zehar jarrita, tomate saltsa jarriko dugu. Batzuek barazkiekin nahasten dute, gure kasuan gainetik jarriko dugu.
Eta berriro albergina jarriko dugu goiko aldetik. Behin kapa guztiak jarrita, hurrengo pausoa bexamela gainetik botatzea izango da. Bexamela egiteko lehendabizi gurina jarriko dugu. Eta nola ez, sua piztu. Behin gurina urtuta, hurrengo pausoa irina botatzea izango da. Bueltak emango dizkiogu, ez erretzeko. Eta gatza baita ere botako diogu. Behin dena nahasia hurrengo pausoa, esnea botatzea izango da. Eta bueltak ematen egongo gara. Kontuz handia paretekin ez erretzeko. Eta bueltak eman gabe egongo gara irakiten hasi arte. Behin irakitzen hasita, gure irina inda dagoela esango digu. Testura junda hartzen eta gutxinaka paretetan irakiten hasten hasi da. Hori esan nahi du, gure irina badagoela sukaldatua. Behin irakituta, gainetik botako dugu eta ondo lotzatuko dugu bandeja osoan zehar. Behin bexamela botata, gaztakin jarraituko dugu. Gazta hau da ardikoa eta beste hau behiana. Goitikan pixka raiatuko dugu. Eta behin gazta botata, hurrengo pausua labera sartu. Behin labea berotuta daukagunen, lasaina hartuko dugu. 15-18 minutu edo jarriko dugu gutxi gora bera. Lasaina barrenera sartuko dugu. Besterik geratzen dena da itxoitea disfrutatzeko. Behin gure lasaina inda dagoenean, labea itzaliko dugu. Atera. Gure lasaina dau eta besterik geratzea disfrutatzea eta hurren arte.